Lorri beltzak loretan daude bete-betean, baina ez dituzte basaranak emango hilabete batzuk barru arte. Hemen Lizarrerrian ekoizten da edaten denia patxaran guztia. Urtez urte, salmentak jaisten ari direla atzeman dute ekoizleek. La sobremesa. Janosteko izketaldiak desagertu egin dira eta tabakoaren aurkako legeak ere kalte haundie egin digu. De fumar en los establecimientos. Euren negozioa berpizteko, merkatu berriak hasi ira ikertzen nazioartean. Eta gure artean, patxaranak daukan irudia berritzea erabaki dute. Kontsumo bide berriak ari gara topatzen, jende gaztea erakartzeko kanpainak sortuta. Patxaranekin koktel bat egitea arraroa iruditzen zaie, baina dastatu ondoren gustatu egiten zaie. Patxiren tabernan ere modu berezian dastatu daiteke patxarana. Que es una copa con zumito de naranja y pacharán. Y luego el otro es una es el mojito de pacharán. Como que te apetece más pedir un cóctel así de pacharán. Sí, está fresco y está muy rico. Helburua patxaran gehiago edatea eta patxaranaz gehiago gozatzea, hori bai modu arduratsuan.